Kaixo lagunok, argi dago liburua 100 egoko megaztia dela, eta kanpoan naiz ezin zuekin egon liburu eder hau aurkezten Alberdania argitaletxeko lagunekin. Urruti naiz eta egia esan liburuak urrutira garamatza. Urrutira denboran gogoratzen dute Jorgek aipatu zidala proiektu eder bat zutela. Ez naiz gogoratzen orain ze azoketan, Frankfurten izan zen, seguru asko. Eta aipatu zidan, Esloveniako eta Macedoniako, Portugalgo editorekin harremanetan ari zela. Eta denboraren poderioz, hara nun etorri zitzaidan liburu hau, Dragoiak eguzkia irentsi zuenekoa, itzultzeko oparia. Besteak beste, Eztiat Ozpina ere eslovenieraz eta macedonieraz eta argitaratzekoa da, eta horrek ere poza handia ematen dit. Idazle esloveniar baten liburua dugu hau, Asimja Kermauner, eta egia esan esloveniarekin euskal literaturak badu zorrik, badugulakoan konplize bat, Barbara izeneko editore bat, euskara ikasten ibili zena gurean, eta hark ere bideratu du proiektu hau, beraz, eskerranekoak izan beharko genuke. Dragoiak eguzkia irentsi zuenekoa. Poza handiagoa da, bidaietan aurrera, Esloveniara garamatzalako, hau da herrialde txiki batera, oso herrialde kultu eta irakurtzale batera, baina Esloveniatik gazte talde bat, irakasleekin batera, Txinara joan da, nora eta Txinara, eklipse bat ikustera. Kontua da, Txina ere gurean, Eslovenia bezala ez dela oso presente izan, gogoratzen naiz Rafa Egiguren izan dugula behar bada beste bitartekari bat, ezta? Txinera ikasi, Txineratik itzuli, Txinara eraman gintuen bere novela batzuekin. Eta kasu honetan ere, halakoxe argumentua dugu. Esan bezala, Esloveniatik talde bat, institutoko gazte batzuk eguzki eklipse bat ikustera joan dira, baina berezitasuna izan daiteke, edo da, protagonista ikusmen urriko mutikoa delako. Eta bidai horretan deskubrituko du Txina nolakoa den, benetan erakargarri egingo zaigu deskubritzeko modua. Eta deskubrituko dugu bere mundu afektiboa. Oso ondo modu bizi, arin, erakargarri eta ez oso idealizatuan garatua. Bi maitasunen artean dabil gisajoa, itxututa, eklipse baten aurrean balego bezala, eta hor erabaki beharko du zer egin eta zer esan eta nola jokatu. Bera eta afektiboki ez da oso trebea, harremana ere konplikatua dute. Eta horregatik zait gonbidapen ederra. Bai itzultzaile moduan, bai irakurle moduan, eta uste dute gure literaturarako benetan opari ederra dakarkigutela. Garai batean esaten zen albunak behar genituela, eta gazte literaturako lanak. Azken urteotan albunetan oso aurrera egin dugu, bai ilustratzaileen aldetik, bai idazleen aldetik, baina gazte literaturan esango nuke oraindik ere hutsune handia dugula. Didaktismo handia dago oraindik ere, ausardia falta, eta liburu honek badu apostu handia dakarkigu, eta uste dute konplizidade handia sortuko duela, hasieratik editoreen eta idazleen artean egon den bezala orain, behar dugun konplizidaderik handiena horixe da. Aurrak erakartzen ditugu, baina gero nerabezaroan galdu egiten ditugu irakurle horiek. Beraz, Dragoiak irakurlea ere irentsiko aldu, eta horixe, literatura izan dadila bizipozerako eta konplizidaderako tresna aparta, eta egan egin dezagula Esloveniaraino, Txinaraino, eta besarkada handi bat, plazer handia beti bezala. Mila esker.